nik uste dut talde gero eta gotu daula, eta nahi duguna da biser irabazi, leguneko puntu hona egin, ligan dinamika hon badaro azkengo partidutan, eta biser irabazitxe beste pauso bat emongo duke. Gaizki egindakotik ikasi behar da, baina taldearen hobekuntzarekin gelditzen da Arrasate, kolektiboki eta individualki goruntz doa. Diferentzi futboli nor marketen da, zuon zinken nahiko ondo kolokaute edo gauzak ondo itxe, baina gaurrek marketetu diferentzi, eta lehen gogunin nik uste ondo egon zile. Antoan golak eitzen da, Carlos Beso ondo egon zan. Osasuna ere hobetuz doa, falta zuen gola berreskuratu du eta une honean da Graziaren taldea. Oin emoten da botu dauzela, eta zuk esan be gola faltokoen, eta oin batez hori Olriera golak eitzen da, eta Eurepe igual momento honin datu zoin, bizkate horre jeitxira postutatik urten da bebe bai, eta konfiantzia zehongo di, baina bueno. Realak pauso handi bat eman dezake ligan, aste on bat borobilduz. Pauso bat aurrera itxeko, 7 puntu lortu aste honetan, edo 9 bazin hobeto, Balentzikoaz lotute, 12 izango zin, eta hori da nahi dugune, zelkapenin pausoa gora itxeko.